Bikotik, euren arteko harremana erakutsi biko dabe. Itxu jokun, euren arteko konfixantzi nor arte heltzen dan erakutsiz. Eta betiko lez, sarixe, itzela izango da. Ezin desarmaztu! Karo txabia, eskuak dekoz blokeuta, tio! Bitxartin, Unai eta Joseba zaindaz. Beste bikote baten bisita izango dute, baina zertarako? Galernako. Eta bakixue, galernik, sekule gauza honik ez da bela ekarten. Ongitorri lehenengo galerna honetara. Kanporaketa zuek erabakiko ezue? Oraintxe bertan. Naufragoak! Ongi etorri, laugarren atalera! Mikel eta Inge nora joan dien ez dakit. Baina, bueno, nik jarraitzen du pentsetan atxo ez zutela merezi irabazleak izatea, ze azkenean frogaren helburua kanpaia jotzea zen, inork ez zuen jo. Egun osoa kanpoan, ondo lo, ondo jan, ez dira gomon pozik. Anaiek. Anaiak? Bai. Ez ditzek? Bai. Ez dakite zebez. Ez dakite nirkendan. Egin zauri ez dut zertzartu tramparen, tramparen bat zuon gauzea. Zuon egin zauen hori bota edugur eta hori. Eratu zara? Eta zer inda zuzirrien dut. Bueno. Belerito. Gure pela, saboia... Garagarda zegoen. Arraina, patatak eta... nola zaten da, platano frigitua. Hala, que bueno. Egin dugulo. Erabili, bai. Romanticismo zero, osea. Bai, ikutu bez, osea, oia zen biderbi eta bakoitza, osea... Utzipakin, ez? Orduan zer, anaiak ze hostias? Ez dira kalera joan, Osea, Beste bide bat. beste bide bat hasi dira eta beraien berri jakingo dugu eta... Orduan ezen kanporaturik egon? Ez. Nor izango da irabazle? Ba, niretzat, Nik esan dudana da irabazlerik ez zala egon. Pero baina benetan zitzen duzu hori zentzua daukala? A ber, Egon kanpaia gineno. nuen. Bueno. Gaina jarri zitzen. A ber, irabazle bat egon behar bazen, nire ustez gu izan behar ginen. Nire ustez. Inork ez zuen kanpaia jo goian. Gu saiatu ginen gehien. Eta horregatik uste dut eman digutela. Lehenengo izagatu bezala, pues... hemen aguantatzen alde moduan. Ez dakigu ezebez. Orduan, itxoin besterik ezin dugu egin. Bigarren egunen gelditu nintzen bakarrik, eta gaur laugarren. Egia da, buelta asko bat izkio dela, ez? Aber, noiz elkartuko nahuzuen norbaitekin, o beste guztiekin, o bai, o ez, o... Ez dut pentsatzen laugarren egunan etxea jotea. Nik uste andoni botatzen dela gehien faltan, eske, jo, irla beren gaude. Beste irla baten egongo banintz igual badez. Osea, edo zerko atzeit berari baina. Aino, hor zer da? Non? Hor. Ah, bai, botella bat. A ber, zer esaten. A ber, bikotearen oinarria konfidantza da. Itxu-itxuan egingo zenuke berak esandakoa? Bai. Noski. Bat begitik itxi. Da bestik idatzen, ez? Bai. Badirudi. Hori da. Nik uste bai. Apa, Ainoa! Konfiantza. Eta orduan nire kasua? Jo eske, barreak ja, egin txugula irri hauni zaren dago kakatana, Zeure burukin konfia eta listo. Vale. Eske, obstakulutan barreak Vale. Konfiantza badekogu bata bestean, así Bai, que... nik uste dut, baina biek badugu helburu bera, orduan. Hori da. Azkenin, nik uste dut horrek egiten dizula konfiantzia itxu-itxun bai edo bai. Tu elkarrekin konfiatze deu? A ber, ondo ertetze zaigun, a ber, gero nolako probidan baita ere, no? Bai, hori da. Izen lehizke obstakuluna, izen lehizke animali batzun jatea, azkalo, ze Bai. izen lehizken. Duda dekoguz eskerreta eskuma. Ze bizo kapurtzu bat izlezikua gaz, baina bueno.
Hori izango da gauzari zeiena guretzako. Ze bestela aurrera bada, aurrera joango. Hori da. Eta berdin da zer dagoen erdiz. Así que... Toperatu. A tope. Ja! Jo, ikusite saria zein izin den, gure torri saria lortu. Así que konfidantza neugan dakat dela. Espero tirabaztea, así que danok animatu. Ya está. Naufragoak! Torri! Bai, aurpegi honak azue, Egun hon da noi? Egun hon. Bueno, ilargi ze ez dezu oso gauxamurra pasa, ez? Ez protagonista izitiagatik egin dut barriro. Ze otzikarekin, kalambrekin, arnaz ezinean, danari, medikoa dago horre, bada espada, osake ondo. Eta zuek, sukar konturik eta, ze sukar mota ero zelan junda gaba. Gurea izan da luzuzkoa. Elegante. Bai. Ba, igual egin dugu loa maika ordu jarraian. Janaria, edaria, Dutxa. belerito, dutxa, Izan zen sorpresa tras sorpresa, zazieran pentsatzen genuen bakarrik izango zela jatekoa. Romanticismo zero, Osea, bakoitza bere aldean, eta lo egin. Nik atzo alare pintxito bat janian, Gauen, karamarro bat sartu nian. Bai, Bai. Lehen, arrantzan saia ugitxoan egiten, baina frakaso total. Eta gero izen zan kaleo bale da karamarrue, venga, barroa. Gozerik ez zuek. Atzo esan zezun den, nahiko ondo gabiz, goze barri. Nik egiz esan da, flipatan nau, ze ondio gozi ez toteukin, da ondo baino beto darruet, gozie. Esan zauen laugarren egunien kanibalismoa pasako zen. Hone danak abizauta dauz, baten bati enka falta ezkero, ni izanak, así que... Ba, gaurko proba, atzo pixkat aurratu genuen konfiantzazko izangoa, bale? Itxu-itxuan izen haue proba hauek. Ikusikoa, benetako zuen konfiantza zenbatekoa dan, zuen harremana jokoan hartukoa. Ba, hemen dakau zirkuitoa montata eta hasiko ginean bikoteka ikusten duzuean uretan danen borrori, bakoitza beran izena, eta horrek bideratzen zaitxu, bako maskor batei lotuten gora zuen giltze hor, giltze topa, etorriko zase honaino, lehengo enborrori, uste urertzen da enborrori azpitxik pasa, aurretik beste hau pasa, eta haren hirugarren aganatzetik sartu, eta laugarren honetan maskorrak kendu, giltzorrei, eta gero etorrikoak kutxeta. Kutxetan, giltzarrapo bat ikusten da, bakoitza beran auke, eta kaja edo kaxa guztik bardinatik. Gaur egunin, baki hau, gozegaz, egarri bebai, eta hemen dakau, janari pila, eta edateko. Hastia, jabata, eta ikusiot horre hemen gestu batzu ikusiot, jabata? Bai. Janari bakarrik izan dut, Bai, horrekin be, ja asko da. Dan amatxu izue, guk esan gau noiz dan amatxu ite, kutxa hori utzitxu, janen bida dana, guztiz eta dana ebai. Amaitze zuenin, guk esan gau zinek amatxu da ben, eta garai betiko morun, kanpai joten da bikot izango da. Vale, osea, hor barbuen dagoen jana guztia jan behar da. Kanpaia jotzeko, janari dana eta edari dana eran birko da, bale? Andrea, Asitxel, zelan ikusten dozue? Polita, behintzat Gozi? ez, ondo gaude. Songi? Bai. A ber, janaria badago jango dugu, Bai, jango dugu, pero bueno. Jabata hiero, zatitxu balaga, txuanei ez da, niko bai. Baina ez da nierreza izango. Eskuk lotuta jungo zeate bikoteka. Bilak, bale? Denboa guztian lotuta egongo zeate. Orduan eskuakin ezingo zue hartu, giltza. Azkenengo datu honek, apurtxo bat mobiduzko gure eskemi. Ni bakarrik banoa, ez badalkot beste baten zerea. Atzo, kaltetuta izan nintzen, hemen igual privilegiatua izango nantzena zela, ez? Akaso, zuk ikusiko zu? Bakarrantzako jateko asko eta edateko asko ukiko zu. Ja, bale, horretan ez dut pentsau. Bueno, edateko jargi ondo. Gauzarik edernara, zuekin lotutako, orosotasunaz lotutako sarixe izango dela. Zuen sarixe, zuekin, irlatik irla eruteko aukiri hongo da, itxu-itxuko joko danetan. Atzoko galtzaileak gatibu daudenak, bai? Hauek ez due proba ingo, itxu-itxuan proban ez due ingo, gatibu daudelako zuen proba hontan irabazlia hongoan bezala, galtzaile bat egongo da. Eta galtzaile hau gatibu geratuko da baita ere, bai? Orduan oso garrantzitsua da, atzo bezala, azkena ez geratzia. Ja hasi zarete pixkat makinatzen ez, buruoitan, así que, bueno, prestatzea jun, eta gero gaude, bale, hemen diku. Gerarte. Pila berriz, uretan, bera. Nago estalkun horretaz. Gogorra izango da, Kostako jakuna da... Azpiti pasetia. Ronko azpieta, seguramente
Zuluan biko dugu. Bestela, handuko zut eskuti, arrastra. Ez, beha, zuluan biko dugu, Hala. Eta nazen zezu baino ondizo badauz. Bai, gero, jateerakoan, lasai, baina pam. Ez que ni oso astiro jaten du. Igual nabil esaten harinegi, baina nik uste dut hori bentaja dekotela nik. Naboelako bakarrik ez nobalako inoa zolan lotute. Eta hori hitzako izango dela ona uste dut, así que... Claro, topea behar dut giltzea harin, inberatuz gauzak harin, eta... Baina, bueno, principios, bentajanak nik usten gazoin. Gu ez gara bikote. Hoi da. Eta... Horrek ere bai alde bat ona daukina da, adibidez hartzen txugula, baloratzen txugula igual, bata bertzin ideak, eta igual gehi hori bai, porque, claro, ez garen ez izautzen, pues bueno, ez dago konfiantza hori, gatuko ez nik gara... Zailagoa da, aserretxea igual. Gugan konfiantza honi beragan eta beranigan uste dut epagula asko. Hori izan diot, norbait itxegin behar badu, bera itxegitea ni egiten dut bera nahi duena. Azte baldin maga alkarri bullaka, urduri jarriko geha bilok, horrek torriko deskoordinazio, orduan hoxe komentatzen egon geha, ez? Zaila berdeu azkar egiten, baina aldi berien estutu gabe eta lasaitasun horrekin. Bueno, a ver, koordinazio aldetik nik uste dut ondo gaudela. Bai, gainera geha entzuko parecido, altuera juteko ondo. Ilargik adibidez errezo jungoa, gainero jateako orduan bakarri danez zailtasuna dauzke. Claro, egon pentsetan seguramente egongo dela tipo plato de pasta edo betekada asko sortzen dagoen zeu zer. Eta hor, claro, nire bentaja dekotela, baina igual horretan ez dekotela, lurrek esan duen moduen ez dekot bentajarik. Oin, haundiza zazue bai. Orduan zulu egiten dugunien, zehatuko apurtxo bat tapatzen. Zer bestela, zuk abiltzen basa, danak ez dakit, baina gehienak pasauko dira. Orduan ez dut gutxiko errez behar. Atzo ya non hori, karramarro hori, así que ya está ya... Hori, jaiatean dut entiken, errateko modu. Eta gero edan ere, ez dut bat ere beldurriken. Venga! Naufragoak, etorri hemendik! Eta lerro batien jarri, bale? Kaixo berriz ere, ikustezu eskuak lotuta azkazutela eta beraz ezin dituzutela ez zerretarako erabili, bale? Pentsatu dezute ez erabiliko dezuten horren ordez? Bueno, a ber, ba. Gertu, 3, 2, 1, aurrera! Eskuakin ezin da, Oso ondo jabatan aroa, Xuan Ainoa, venga! Hartu, venga, hartu eta etorri! Oso ondo, Xuan Ainoa, venga, lehenen borra. Hori, enbor hori da, nik pasa berdezko, ez? Xuan Ainoa, hori. Sartu hor. Azten nahi modu. Bale, ondarrak endubiko zu, Eskukin ez, Bai. Bai. Eskukin bai. Ondarrak endubida, bai, bestelan ez azez hartuko hortik. Egon, ez que tira itaizut ezin dut aurra. Eskukin, hainkekin. Gaupa, Ainoa, Ezin dut morrak, Xuan. ezin dut daulau. Aino ezin dut. Ondo ez duen nahi, Venga, nire paso. Hori da, jabatan aroa, venga, ba. Venga, venga. Egon giltzia.
Gaina Juan, hori da. Zure leku hartu, utxi pasatzen behar baina azkeneko. Ondarra kendu. Atera. Bilo batea? Sartzaltza. Indio, inberda, arpeia ezartu inber. Nik ez dena. Joitu moa, Bilo batea ordia, Venga, garrantzitsu, Por final. Garrantzi handi xauke, kutxe eta lehen eltzita. Venga. Hartu zuek igual, Ez que guk hemen den. Hori da. Ez dut arna zei jatzu. Hori da, Juan, Dainoa, hori da. Txaran. Lekua ingo dugu leko. Venga, Jabata, egurra, jokun gata, venga. Denekin dezakezu zulua, ez duzu zertan behira egon, Bai. Hala. Ondo, Juan, hori da, Dainoa. Hemen Giltza eskatu bizu hori da, Mikel, venga, lagundu. Bai, eskuak ezin dira erabili, baina gainontzeko guztia erabili dezakezue. Venga, Jabata, ba. Juan, bentzaki galtzen zazeta, venga, segi. Sokatik tira inberda, hor denak lagundu dezakezute ondarrak Ez, Juan, eskuak. Oso ondo. Venga, Ari. Juan, Dainoa, benta jartzen ari eta, venga, guazen. Venga, Xabi, naba, sartu horta lagundu, venga. Bai. Venga, eskuri barik, Juan, Dainoa. Venga, jarri hauta. Venga, Jabata, naroa, guazen. Esku barik, hau bakarrik. Txaran, ni beste alde. Ez que sigas pasado, tío. Bai. Hori, que cago en tu kill. Vale, tranquil. Ba, nizak toko naz, Txaran, Bai. Hola, Txaran, Zizan jarri bertu, hori bai. Venga. A ver, zuek zoaztera, hilazai. Venga, Jarri, animo, Jarri. Dainoa, ze pasa? Taki guzti aldetakan, dan, gora, bera. Ekipo, atzian gehatzen aizeate, hor zeo zein gerra do, venga, jarri. Eta orain, los todos. Euna. Espaldin bada zuena, beste eta proba, Askatu maskorra horre. Eskuak erabili gabe. Bai. Ei. Pasasele. Dau moitu indaxu, bore bila ez ditu. Venga, ondo behiratu soka. Eskuak erabili gabe, Venga, segi. Venga, Jarri, venga. Giltza di Juan, a ver. Venga, Andrea, Sasel. Jabata, naroa eskubibili baik, Bai. Hale, altxatu. Venga, Sasel, Andrea. Zakin ondik pasa, tuti. Honen ondo zerradura. Lagun, gurezak, tío. Segi bar naiz. Yo por aquí no paso, A ver, que se nos pasa, no te das. Inge, que te vas sin mí, joder. Moitu itek zerbait, baina txaki hau zer. Meian. Hiru emate iot eta... Al revés, Harry, tú. Al revés. Suave, Juan, hortxe, venga. Que no pasa por ningún lado con las tetas, tío. Zuloa honditu berko da, bitartean eskak. Atzian gehatzen aizeate. Corre, ven. Ez naz pasetan. Zuloa honditu berko da. Vale. Eskarbame la espalda. Inge, Mikel, guazen. Besoa. No me pasa, el izquierdo, joder. ¡Que no puedo! ¡Que no puedo! ¡Que me están tocando los pies, hostia! Soy yo. Sasel, hostia, nire eskuak, tío. Barkatu, banago kanpoan. Eskuak, tío! Barkatu. Lehen ez azartu, Bai, egitano da. Zatuko txut, Venga, Ainoa, hortxe, alegindu.
no paso. ¡Me estás clavando la llave! No paso. ¡Hace, Nike! ¡Tranqui! ¡Hostia! Dice el tranqui. Un barrundo, Dana. ¡Que no paso, hostia! ¡A buen Dios, ¡A buen Dios! Naba, Xabi, lagundu ezak zuten menzula hunditzen. Zuentzako nezaindu daiteke ondarra gutxia. Itxian dugu giltza bazta bate. Utzi ezak zuten lurre. Yo me egin. Tira. ¡Opa! Vale. Que me estás clavando la llave en la puta pierna. ¿Cómo, joder? Vale, pues sube. Venga, Jabata, va. Eskuekin ez. Dios, el pecho. Va. Juanito, zule lena. Va, hortik. Échalo. Bai. ¿Que cómo te voy a clavar yo? Si no, déjalo en el suelo. Venga, Mikel, pasaseate, venga, aurrera, venga. Voy a pasar las tetas. Zuk hartu, Andrea, zuk hartu ezakezu hauekin. Pues nik uste gaudela, Ilargi, ze pasatzea. Venga, neskak. Vale, va, venga, tira. Eskubabe, mesedez, eskubarik. Ezin ez paso, tío. Eta itotzen zara? Ez, ardet A ver, Ilargi, zer moduz hor. Apurtxo beta gole. Epurdian. Sorbaldak. Ezin hau erreta. Agobiauta, batera. Ea, gana sartu. Dale. Piratu dago. Lemezela, heldu. Hartu arnasa. Hori. Hartu arnasa, deskantxau. Me estoy hermano, ¿no? Zua hotz. Eskanaka. Hori. Hori da. Oso ondo, Xuan eta Ainoa. Aurrera. Dana janbizue, Horrezin da. Eta Xuan, Ainoa. Bai, Edan be bai. Vale. De culo, Inge. ¡Que ya puedo, venga, buen día! Baina tera kanpora, Mikel, ez da. Ay, joder. Venga, hori da. Va, hemen gautxain, Ilargi. Ai, lekika. Hainkakin ezin da. Kiratu egiten dira, zer gaude guztia? Segi, eskuekin lagun zaitezke ateratzeko. Eta hemen ere, hola, ingezakezu. Zabalik da hori. Noiz aguantatzen, Ilargi. Venga, segi, eskuekin lagundu zaitezke ateratzeko. Hoi da, venga, oso ondo. Venga, gora. Hartuta dago? Erra, venga, segi ba. Dana jan arte, jokun parte data. Da, naroa Jabata zerrezin. Da, Andrea eta Xaxel. Venga, zabalik da zu hor da. Gero. Joder. Nada, que me hago. Venga, eskugabe. Hortxe Andrea. Venga, azkanengoko pausu horretan zazeta, azkanengo pausu horretan, venga. Venga, Xua. Vale. Oso ondo, Ilargi, venga. Besoak. Vale. Hainbeste gozo eta hainbeste jateko gota. ¿Quieres, bada? Zuk zeure kaxa bilatu bizu. Dana matxu. Erron ezin laike. Hada sobera handia, Hada handia, zamarra dori, Tienes que tirar, porque si no, no me queda en boras pian. Eta ezin dut geratu. Tiratu, zure aldera, zintzu. Txaron, Mikel, txaron. Vale. Boa, espera, itxal. Ezin dut mugitu eskumakoan da. Bai. Txin, Dana? Danez. Venga, ba. Hongo duki. Oso ondo neskak. Venga, ba. Dana jamizue, Ba, tire eta iru. Saiatu eta bestera ataratu. Hauak, Inen. Xaxel, zelaku daba. Oso gozoa. Andrea, ederra, Tranquila, berdin hongo danetan, Bai. Bai, zu. Venga, neska, ba. Venga, Ilargi hor, proba, venga. ¿Ves? Hago bien, ¿ves? Esto pasa. Venga, es que no. Venga, Xua, venga, ba, denpore galdu bai, venga, orza zeta. Andrea, zer, ederra. Tía, está muy hondo. Ese, mañana que bicho, chao. No, entra, tío. Venga,
Xaxe, el txoupe dan, No me jodas, tío, hoy ya chutitzak eta. Zelan zoa, Xuan. Venga. Enseñatu berriro, venga. Vale, señalatzen da libre. Va a ser Xavi, venga, Chute la cuenta. Xavi, chute la cuenta. Ay, Dios, qué paparrón, hostia. ¿Qué va, Xavi? Es esa tara. Lagundu. Xavi, lagundu. Ese tara, es un chaparrune. Iargi, ze pasa? No, perfecta. Seguro. Venga, egin duz, hartudanetan. Aroa, jabat, alen behuz azegor. Xavi, ipina iketaz, puntzaiteko. Ordu erdia ziretu jaten da horiek ez horretzauka. Ezin dut arnaztu. Txaron, Xavi. Joder. Venga, Inge, Mikel. Xavi, ezin do. Tío. Mareatzen hau. Osea, eskuatekoaz blokeauta, tío. Joder. Ezin dut, benetan, Xavi. Hori da giltzan, Aroa. Barruraino sortu da. Bikote kostatzen dala, kostata. Konparatu zu kantidadia. Venga, guazen. Lipa, ez? Zabaldu egin dut, Iargi, zabaldu indozo? Venga, venga. Giltza. Zeongi. Giltza purtu da, lan, Aroa. Joder. Xavi, la potrada, tío. Ya, ¿qué quieres que haga con la potrada? Venga. Join, zuk eser tus eskuak porque no te quiero agobiar. Txaron, Xavi. Txaron. Iargi eskobari. Bai, dana. Joder, va, JP. ¡Hostia! Venga. Aguanaba. Zari, tengo, baina zinok kendukan daue, tío. Onda giltzori. Baina, apurtu da giltza, Mingainarekin mugitu, tío. Eta hau? Ja, edo gehiago. Ez que daude blau, en plan. Gaur neska, Xaxel Andrea gelditzen dan gutxixe. Kantu eskuaz, tu. Andrea, eranda dana, ez da? Bai. Llega bronas, tío. Garbitu zuek hemen, garbitu alkarreri. Ondo, garbitu. Bikote garaia, Xaxel eta Andrea. Gaurko irabazi zeu, Xaxel, zoriona, bikote. Zoriona. Ja. Bale, amaitxu de joko. Oso ondo, bikoteak. Ja? Ez que nik esaten nion, baterera heltzen bagara, ez gaituko inor. Oso ondo. Baita guri behitik egin zerradura. Neuria zuen moduko, Neuria behitu bardin ez duena. Era una sopa triste bat. Bea mierda, Que molto txela hostia. Ez que teoria da. Venga, egin da rapurtxo bat, mesedez apurtxo bat. Ez. Blokeaba en biza, Xavi. Subido ya. Ez sinisten, osea... Boa, chaval. Hemendikan? Onera, ez que... Mira, Osea, ezin dut, ez aurrera egin, ez atzera egin da... Dana mondot da... Zinen. Dana motera da, ke ba. Proba, bi egun berandu ipiniko bazinuten, bazauko zan. Lur, altxau hau. Herri altzatzen. Hola, batia burbe, euki. Tío, ez gau uruzu, olen ipintea, ezta? Es que daos berbetan, es que behitu daos berbetan danak. Y no decite nada, tío, hablo yo una puta palabra y me viene encima. Horbe, gara izan eskenengo.
konpenetrazio egokia daukagu. Konpenetrazio oso ona, osea, ez gara indartsuenak, ez no seke, bino konpenetrazioa pilo bat daukagu eta ulertzen gara, eta begirada batekin ja, venga, aldatu oain, venga, eta... Así que, benetan, izan da, eta janaria, superona, eskira gotabia gozatzen. Etxok ez kontatzeo gu gure lana. Ikusi da, kameratik ondo grabau balima, ikusi da bakoitzin zenbatzen hon, da zeinek nahi zeben irabazi, así que... Ez de normala holako bentagi eman. Kiston aldikin hasi... Eta guk oindigen kiston montu beraiei behitu eta azpilo ikuste zitzaio bela, eta guk kiston tontorra. Hartu beste eskola bat ezera gurea hori esan dani errua, ze ikusi kartela nola horizontalki begira, eta aurkitu dut ja bat. Mikelek eta Ingek hartu da bela. Eta gero tontuak izen gagu, eurei ezagotzegula nun dauen eurena. Hori, sortau dabe eta gero kostabiaku uretatik hartzia, ze buelta monda zauen. Eta orduen urten gaien erako ja azkenak. Eta azkena demola guztien, eta azkenak, eta azkenak. Esan dute igual beraiek janari gehiago zeukatela gofrean. Nik uste dut ez ikusi diet eta zen más o menos berdina. Montaña berdina. Baina gauza da, nik sartu nahi zela plan. Ja, eta nik ere... Eta haiek esan dute, igual azitu dira ikusitaren izan direla, eta hori. Osea, eske egin dugu aspiradora, pero vamos. Baina amorru mateu gauk horreuki eta oin gaina zea osoako irabazi horrek balio bela egundanetako. Guk geneukenin hortxe. Ez da beste bat iriki dut haiekin larri ginu zen, ez gu bakarrik geunden. Orduan... Apurtu inda, eta ondo sartuta zegoenean. Hori da. Azkenean ez da punta bat sartu dugula eta hortik erditik apurtu da, ez justo ondo sartuta zegoen, giratu dugu bi aldetara eta esan irekitzen. Hortza apurtu dago, bai? Hortza puska bat hartzi dut, niztakit nola indugun. Bueno, gehien bat bera ditu dela, giltza bat hausteko haukin. Gila zan nahiko ondo daia, bueno. Kinot ez pare bat puntu hor agobia bina zela, baina euren laguntzak azbe bai. Zer neu lagundu otziet, euri. Eta gero Mikel belagundu hozte pasetan horra agobietu nazen azkenengo zatien horretan. Ilargi trabatu da. Bai. Eta hasi da en plan, ez zuela... Zeukan en plan aurpegia beruntz, eta hasi da en plan... Claro, eta... Uste denuen itota zegoela. Eta guen plan, barkatu behiku amigua. Eta azkenean bera bakarrik atera da, bino kezkatu gara, Benetan, nik uste nuen hor geratzen zera, eske gu biok ere ezin dugu atera. Aurreratu algenia, baina ez dakit zergaitik. Sazel eta Andrearen aurretik, hor gu lehenengo pasatzeko. Eske hori zen klarea, eta... Ez dugu pentsatu ondo. Bueno, eta azpitik pasatzea... Azpitik pasatzea, ze gu txikiak gara. Eta ez joatea azkena, ze... Adibidez, azkena joatea bai... Ataskatu indira eta hori ja... Ze gainera egia da ilargi pasatzen zegoela eta haiek ez zuten laguntzen zuloa egiten. Jarraian jesartzen ziren ilargiren ondoan. Orduan, karo, azkenean egon gara gu gainera haiei zuloa egiten. Eta Naba eta Xabi, beraiek baina. Bai. Eta haiek pasatzen, sin más. Oso txikiak dira, baina azkenean egin diegu lana. Baina hori, ilargi zegoen, haiek jesartzen ziren eta gu laurok, azken laurak zuloa egiten dane. Hori, izan bar ginen lehenengoa. Dana montada azken eltzetie be gorra da. Bueno, undua gora, dana mondot, ni posi nau, arra nau nitaz, abentura oso ondo pasagot, dana montada. Beti ezautena, irrea ez da galduko inoz, hori inoz. Eta gonduen eukiten bot, gitzio. Ni beharro nau gerataz. Ya está. Oi. Ze ondo, krema ere jango. Krema jango dut, bai. Bueno, zapore dago. Joder, pero bueno. Gutxi gora bera badago. Naufragoak! Torri! Bueno, Satxel Andrea, zer moduz, pozik? Oso pozik. Zorionak, zuek izan zeate garaileak. Ez que nik ikusi dut eta ja esan dut. Espagetiak edo makarroiak! Eta hasi naiz jaten, egin dut como aspiradora bat bezala, jarri dut hau eta egin dut. Gauza derra izan da, ez da makarroik ikusti hor. Ondartza baino derragoa izan da hori. Beste batzeko esategu igual, bestien lanataz aprobetxatu zeatela aurreaino iritsi eta benta jartzeko. Igual besteak hori. Behar zuten igual leku gehiago, baina a ber, eske guk sartzen gara por cualquier lado. Horreia da, igual ez dugula asko egin, nik esan diot honi.
nik uste dut gu pasatzen garela. Zuzenean, etxan zarie eta ez duzue lagundu. Eta, karo, gu geunden, Naba eta Xabi, Mikel eta Biok zuloa egiten eta zuek hor etxan daia pasatzeko. Orduan iruditu zait, como, iak izbada pasatzen, zuek ez ari pasatzen. Orduan gu hor erregarapia bat eta geunden, bikote bat alde bakoitzean eta zuek etxan da. Egin gehatze ez ginen hain beste kejatu, ez? Ez, noski. Zuek ez duzue zabaldu, Jabata eta Naroa morun. Ez, por supuesto, gu egin dugu fatal. Hori da, giltze apurtu duzuelako. Joe, benetan, indarra egin dut agarekin, oza, agina apurtu dut pizka bat. Ez dakit zelako agina ditudan giltza apurtzeko, ez dakit. Azkenean gainera morroaz ez dut ezebez jan, eta gorzean neukan, baina... Baina nik hortza puxkatera jutzi dut, bertan, hasi que... Deus ez itxeko gainera, ez idekitzeko eta ez probatzeko ere. Adibidez, ni ez dut ikusi beraien irabazi dutenen platera zelakoa zen, baina gitxi bazegoen, ez jata ondo iruditen. Baina zuk ez bazu ikusi, besteek ikusi dute. Jale. Zandu, ala balin bazan. Ala bazan, hori da. Ez ala dala. Balin bazan, danetan eguan parekatute eta eura besatzu eurantzako bardin eguala. Da zuk ez duzu ikusten igual zure giltz apurketa hori eta hon esaten zazen danak nahiko aitzaki dizela. Ez. Aitzaki, ez? Nik galdu indot, hori onartu egiten dut eta ez da problemarik. Ondo joan gara hona gino etorri arte, ez dugu giltzarekin asmatu eta listo. Iargizu, pozik gatu zea jatekoakin? Bai, pozik gatu naz, euren laguntza gatik, bai, eskerrik asko eurei. Bai, ez dago, kentzean banaz, aurreratuko hostile danak eta ez da zemegetik mugituko, otzake, lagunde para ustezu, bai, ala, bai. Bai, eske, baten egin dute, bai, pasatzea aurreko beste bat, eta gero ez duztea laguntzen. Orduan esan dut, hemen geratuko naz, que me ayuden, eta banoa gero horrela. Bai, baina kompetitzen aizate. Hombre, bai, hori bai, zenek galdu zenek irabazi. Baina interesabe, bai, beraz pasatzen ni ez naz pasak orduan. Bai, baina lehen operak ezintzun batian beste batzuk pasadia. Arnaz hartzeko batera da, ne? Bai, hori da. Bikoteka etorri gaz eta bikoteka jarraitzen dugu. Eta bikote bakarrak irabaziko dugu. Bueno, irabazleak lehenengo eta behin, zorionak, bikote. Sarixe zer dane jakitzeko gogoz. Joe, bai asko. Torri, urbildu. Hemen biok ipin hemen, biok ikusteko. Hori da, hortxe. Hori da, albotatik. Ona, Bai, txalo galdata. Ega pizgarri bat. Beste bat hor ez da? Bai, bidaude. Pozin eskak. Lo iteko hori izango marabila. Eta hemen badago, bikote bat isili dauna, Naba, zuri ze pasa zaizu? Ezin nizena sartu nazenien gehiago sartzen zen, orduan ni momentu baten Arnaz barik gelditu naz. Xabi be ondo erundozta, hori eskertze dutza Xabiri, eta, bueno, dana modot. Bai. Listo. Horrek esan nahi du, gatibu zeatela, eta berez gaurko buia zuentzako ikua, bai? Vale, animo, chicos. Eta ala izte jakingo zuen zer gertatzen dan, bale? Venga, gero arte mutilak. Anaiekin egon eta anaiak jan. Horretan saiatuko ga. Anai bizak oso arerio etxai gogorrak die, baina, bueno, lehen ibiliga esaten. Azkenien eurek buru askotan joen edo, ez da bez gauzak argi ukiten, eta gu beste alde horretatik baneiko lasaiagoaga, buruaz gabiz jokatzen. Bikoteak, 50 segundu, txoin. Baina 3-2 bat esan dakun denok batera. 3-2 bat! Nik betetan abaiz, zen bajande. Osatu, Oain aldia eskuk erabili, jargi? Venga, jan hor. Garagardure baukezu, Hori da, Joan. 50 segundu. Bost, lau, 3, 2, bat. Vale. Venga, oso ondo. Listo, venga, lekutara. Espero de ondo sartu izana espagetik. Zerri moduen. Bai. Disfrutauta. Ta neskak disfrutatu, bale, opariaz. Eta erretzaizuen irlautan izorratzen. Arantza asko daudelako esatet.
Bai, disfruta. Ja. Ba, mi esker, eh? Bai. Gero arte, aio! Horre bai. Ba. Arraina baino beto, Inge? Indarra. Jode. Eneki espageti platerratik inozitela hainen konten. Me cago en la más salada. Ze hona, ze. Buah, ui. Ba, eskerrik asko, super ondo ingo dugu orain, osea... Gainera hori... Izan da... regalazo. Gu hotz asko dugu beti gauean. Beti gaude superhotz. Eta hori da gure problemarik handiena eta hori orain ja, problema jari ez dago, orduan, superpostik. Ez, gure artean Gu nahiago dugu beste batzuen kontra. Beti. Beste batzuen kontra, ze gure artean, gu etorri gara ona bikote. Da, igual gure artean duratu egin behar bagara, pues igual esaten dugu, bale, zuk irabazi eta ni zuekin noa, ez dakit. O lako zozez, eske ni ez naz geratuko beste pertsona bategaz. Osea, hori esaten dut hain, baina ez, osea... Etorri gara bikote moduan, da anaia moduan, da dana emotera anaia moduan, da ez dugu nahi gure artean lehiatu. Igual hemen egotea egun oso bat proba da. Ba, eske gero, orduak jun dira eta zahotxet. Egun osoa hemen egotea, tela. Ba, bueno. Haize asko dago eta eskapau bite zitzaiten. Baina, bueno, honek postasuna bate dit. Egun ematen proba atera itzultze ba naiz, bueno, zeo zeiteko gai izango naiz. Ez dakit irabazikote, baina enez lurrean geldituko behintzat. Torri laguntzen mese! Ongi etorri apaizura. Me cago en Dios. Bai, guretan topau lan, sabidaniko lan junto entuta. Oskol bat uretan topau. Eta norki hasi hau? Neskek. Neskek? Bai, eske mobitzen ziren, tita. Eta gero espagetia janda bez. Tita baten. Bai, bez, así que posik egongo saria, gu etorri gaielako edo, dinot. Bai. Ez, dinot gero jokun bat edo egiten badugu, igual ez zue baino agula bak ikusten zuela. Ez que hori izan dugu, hori ez dakizu, igual tokatzen da... Ezin duzu jakin, lehen itxein dugu, ia igual nor etorri ziteken ona, eta pentsatu Ilargin, da gero pentsatu Andrea eta Sasel, eta bain esan da, Andrea eta Sasel irabazi da bela, ez que hemen ezin duzu jakin. Tengo dizkigute ere bi, pues, koltsoneta edo, en plan... Así que super ondo. Sorduri jarri gara eta bakarrik... Eta ez dugu asko lagundu, en plan, zuloa egiten. Ni nengoen ja, en plan, prest pasatzeko segituan. Zuloa egingo nuke aurrekoa pasatzeko, eske beraiek ez dute egin. Ja, baina kontua da, Ilargi ez bazen pasatzen, haiek ez zirena pasatzen. Claro. Orduan ez zuten aukerarik irabazteko. Ez negoen egiten zuloa beraientzat pasatzen zirela. Mesera egin diegu. Zuloa Ilargirentzat ezela pasatzen eta gure aurrean zegoela. Orduan. Eta haien aurrean ere bai. Ilargi moteltzen bagaitu guztioi, Zuban eta Ainoa, lehenengoak zirela, ja, zeukaten denbora pila bat irabazteko. Baina gero beste kexa batzuk nik ez ditutu lertzen. Adibidez, Jabata beti galtzen du, osea, galtzen duenean, kexak ditu. Bera ez badu irabazi? Ez niretzat irabazlea ez dago ondo. Atzo ez, gaur ez ere. Eta gero esan du, bueno, ni beraien platera ez ditu ikusi. Gainera, hori, ez du gure platera ikusi. Eta gainera, bere hori giltza puskatu du. Osea, ez zuen irabaziko. Osea, de ninguna manera. Hori da, Zuban eta Ainoa, igual bai. Baina bera, ze hostia esaten du. Baskaria ez nik ez dut ikusi, baina, bueno, esan da hori beste, irabazleen plateran gitxiago zegoela, eta ni bintzat dut hori ez dagoela ondo. Gure platera ere beteta zegoen, eske nik bestena ez dut ikusi, hori egia da. Baina gurea, esan dute... Pero jarri dira ja, en plan, izaten, bai, dago, vamos, janari... esaten janairik ez zegoela, en plan... Niretzat trampa indalako. Ditxo. Amorru emate izu, gero
holako premiluek ikusi, gertu ibili geha, da, nahi koltsoneta hori erakutsi duenin, pentsa ja, ze ondo, ja hor ondo ingo nun lo. Ulertzen dut ere, Xuban eta Ainoa, txarto sentitzea, lehenengokoak zirelako eta gero gu, komo pasatu Gero gu hasi gara jaten en plan, eta daude pixkat, pues, que normala da, azkenean... Bai, osea, rabia ematen du, ez? Ni ez irabazteatik naiz pikau, rampa iteatik pikau naiz. Beste ipe. Ez irabazteatik. Ez irabazteatik ez, porque joku oso nahi dugu, orduan ni horrekin gelditzen naiz. Baina, hola jokatzik ematega morrua. Gatibuak, atea favorez. Bueno, kaixo Lauroi, zemuz aurkitzen zate? Urduri. A ber, ze pasatu da. Bueno, hone zeuen gauza jaso, eta gehuaz etorriko zase eta ekarri zuen buxako bai. Venga, guazen. Ideari pez, ez dakit. Ez deko ideari pez, zer pasatu daiteken orain. Beste irla batean igual, ez? Mugitzea edo ez dakit. Joseba Unai, Urduri! Urduri edo ez jakintasunak igual hiltzen gaitu bizkat. Damutze zeate orduan, kanpaiakin indakuak, aurreneko egunean indakuak, hortaz hitzein dezue? Txegin dugu segertatu zen. Eta azkenean, estrategiak egin behar dira hasieratik bukaeraraino. Eta guk itxigen duen hor erdizka, eta azkenean gertatu zana. Holan jokatzen zuen normalin, gauza pentsatu gabe? Normalian ez, normalian azkenean izen zen gauzarik errezena itxigen duna hor airean, da beste guztia geneukan ondo eginda, baina azkena igual konfiatuta edo, ez dakigu. Eta zuek, Xabitana ba? Bai, hombre, azkenien apurtxo bat bizi zau ibili behar dala. Laguntzea ondo dau edo beste apurtxo bat eskuba emotia, baina lehenengo eta gugaz pentsatu biogu. Eta gaurko faiua igual hori izan dabe bai. Hori izan da faiua? Haundi egian nazela. Zuloa nahi beste haunditu daiteke, ez? Bai, momentu bat ezin izan dugula ez atxera ez aurre egin, da... Xabik zergatik dio hori orduan, a ber? Zuloak egiten eta bebai lagundu gotzegu Inge eta Mikeleri, da Ilargiri bebai lagundu gotzegu. Eta azkenak urtenga. Eta azkenak urtetiak dekona da, ez teko zula inorratzetik laguntzeko. Ni uste hori da. Kaboak askatu, zatiko nominazio, no fastidien. A ver, hori da gure. Biak joango diezkati. Ongitorri lehenengo galerna honetara, dakizue morun, Euskal Herriko kostalitan, bihurreuki bat zauzio zerrei hori galerni da. Eta gaurko hau izango da gure lehengo galerna. Ikustezue aurreko atalian ontzian gatibuak, ez? Joseba eta Unai izan zian, eta gaurko atalian ondianak, Naba eta Xabi izan dira. Bi hauetako bat, Karibiko itxasotan murgilduko da, eta abenturari agur esango jo. Kanporaketa hau, zuek erabakiko ezue, oraintxe bertan. Zer iruditzen daizue? Marroi bat dela. Ze azkenean, nire ustez, o ni personalki, igual, bikotebiak dira superjatorrak, baina ni igual nahiago geratzea niretzako errezen edo ez, ikusten dudan, eta azkenean orduan beti indartzuenak jango dira, osea, dinamika hori bada, indartzuenak egero inoiz ez dakigu. Eta guretzako marroi bat, ze azkenean, haien artean duelo bat dago, pues, eurak moldatzea, baina gu erabakitzea. Azkenien baita ere, berekoi joka berdezula iruditzen da, nik egingek esan duen bezala, logikunak guretzat indartsunak botatzie da. Jabatatan aroa zuek ze pentsatze zuen? Nire ez grazirik iten egiarran. Gukola direkto bat bialtzia eskesti bat grazirik iten. Bueno, badakigu dietatik zein ikusten dugun potenteago, eta pentsa danok irabazi nahi dugunez, ekiporik
edo bikoterik potentenak kenduko dugu. Baina hori ikusteko dago. Orain arte inditu zuenetan, potentenek ez dute irabazi. Hemen gaude potenteenak, bai, badakit, baina bueno. Osa, gure eskuetan egotea ez da... Ez genuela, espero. Ez que espero genuen haien arteko duelo bat. Kanporak eta hasi aurretikan, arriskuan zaudeten gatibuek, zuen azken hitza emateko aukera, kasue? Hau igual totakide bat da, baina biok mezi dugu berdin. Hau beste batek erabakitzea, bueno, niri ez jata guztiz ondo iruditzen, gu etorri gara hona igual beste proban emate egiten, beste duelo emate egiten, eta hau ikusi dugunean ez, baina besteak ikusi ditugunean ja, esan dutu. Nava eta Xabi zuena zein da? Badakizue, guk beti saiatzen gazela joku garbiti joeten, ez nabil esaten zuek joku zikina jo zuenik, argi geratzea, badezpa. Eta beti gauzela prest, hori, eskuba botatzeko dozein momentutan, irribarre bat ataratzeko, badakigu Nava ondino apurtxo bat eskaz dauela, baina buelti amongotza seguru, eta oso horreza da, atara biozuez, naranjak. Naranjak ataratan ekua da, bale? Xaxel eta Andrea hasiko zeate, zuek izan zatela irabazi zuenak. Gure erabakia pixkat argi dago, hori, haiek konbibentzia asko arindu dutelako, eta hori oso ondo... Eta harreman ona, super ona daukagu beraiekin, eta azkenian... Orduan, hori barkatu, baina hori. Gure erabakia ja daukagu eta... Badaukagu argi. Inge eta Mikel, oain zuen erabakia. A ber, bihotzagatik izango bazan, benetan erdibituta dauela, ze izan zari biok super jatorrak. Ni triste nau, benetan. Osea, hau bezai gustatzen egitea, ezagutu nahi zaituzte gehiago, lauoi, baina Unai eta Joseba heldu zinetenean ikusten zintugun irabazle bezala. Bai. Eta benetan... Esan genuen, hor datoz txapeldunak. Ikusi genuen itzen asko morrozkoak, forte... Orduan, espero dugu sopelanan 53 kola bat hartzea zuekin, eta sentitzen dugu, bale? Bueno, Joseba eta Unai, kriston tipoak zeate, baina bitik bi. Ni bebai, gu biok ikusita, ni bebai atako nuke nirea. Ilargi, zure erabakia. Bale, nia eso argi dekat, zuokaz ez naz apenas egon. Eure lagundu ez die danean, eta ganera animaten dozku eguna osoa, eske argi dekot ez dekot beste argumenturik. Nahi pide motella, ez? Jabata eta Naroa. Ni gehierran hori plazer bat, hori lauek izautu izana, egon du gara aitzongi aiz gustura lauek. Bai egia dela nik erran dutela, igual erlazio geixo izan dutela igual Nava eta Xabikin. Irabazteko gogoak ditugu eta, bueno, Unai eta Joseba kontrinkante gogorrak ikusten digutugu Xabi eta Nava baino gehiago. Eta orduan, azkenean hori da gure erabakia. Mikel. Urduri, eski ze gustatzen, hau. Osa, egon gara oso ondo. Zeure esku neukitxi erabaki hau. Bai, a ber, ni momentuan nire buruan pentsatu dut, hori egin behar dut. Ze gaude lehiatzen eta nire buruan pentsatu behar dut. Eta ni nahi dut irabazi, horrean. Bai, Xuan eta Inoa. Nik Laurekin relazio iguela eukidet, ez daket batzukin gehiago bestikin gutxillo. Min ematei erabaki hau hartzie, baina bestik ez dago. Berekoi joka berdeu, niretzat baita ere favorituek zineten irabazteko indartsunak zeate. Harremana egin deu denbora gutxien ikeragarrizkue, laguntzeko prestutasuna agertu ezue. Kriston erabaki zaile da, niretzat Josebak esandako hitzek, klabau indu, injustu da niretzat. Injustua da beste haieman? Ez.
Geuretzat hobeto da behar Geuretzat hobeto da. Erabaki hau harti, guretzat injustu da. Ya está. Bueno, Joseba eta Unai, injusto izango da, baina nahiko garbi gelditzu de, indartxuen amodun emoten zaitxue, eta gaurko honetan, bost kabiak zuentzako izan di, oso lagun honak zase, baina abentura hori zuentzako hemen bukatzen da. Ni ustez iritsi onak dira, baina atxoga ikusita igual, ez ginen hain favorito, baina bueno. Kanpoan ikusiko gara eta listo. Amaitu da zuen abentura. Bueno, Xabi Nava, nabarmen gehatu zeate zuek favorito esango deu, edo behintzat hemen geratzeko bozka eman due behaiek. Esan dizue, bueno, indartxuna botaituela eta zuek haulo zaudetela, baina zerbait esateko akazue? Nola hartu dezue hori? Berdin jako, gu hitzekin geratzen ga, hemen pasautako momentuekin eta ondino pasauko dugu zenak ze hau luzerako doie, gu hemen matrakia moteko geratuko ga. Zurrunga barik esaie geldituko. Amenos bestaldien iten boldo, claro. Eta eskerrik asko bihotz-bihotzez, benetan, eskerrik asko. Ez dugu astuko. Eta ondanontzako, bakixue zeitan abentura honen dinamika, zelan jungo da, nondik eta norakuk ikusi zue, galerna bat egongo da, kabiak egongo hori hor boskatzeko, zuen erabakisak hor jungo di, pentsatu ondo, zer eta zehaitxik, kabia hori emotetzauen gure bikote horrei, eta beste barik, guazen zuen lekutara pinaka. Hanka sartu birritan, da hirugarrenean etxera. Bueno, pena bat izan da. Etxeigu iruditzen batere justua, bukaera hau. Pizka gogorra igual, guetxako, bueno. Baina, karo, nada bebai da kriston partaia bebai, barregarria, Xabi bebai, da komedia hori gustatzen zaie, da azkenan, bueno, eta gero bebai izan dabe gogorra garela, baina, bueno, hori demostratu egin barra, eta guk ez dugu batera irabazi ondino. Ez dugu batera irabazi, ez dugu demostratu zebez. Gertxogu pila bat jente zoragarri honi pasau dana. Zeurei esker jarraituko apurtxo bat gehiago, apurtxo bat badabe, baina eske gu prez gauz edo zerremotek. Naba erdi jodiduta, baina eske burua beti goia. Eta probaro ikusi da eskaien ez dugu lamore emon. Eta eske kristona di horrek, tio. Zorionak. Gasko, Nei holako gauzak eta eskit bat eguzten. Da ona da hola, beti peni emangoit. Baina, bueno, taxe da jokue, geure burungan behitu berdeu da guretzat fuertina behai ezin da, orduan ezate genuen. Hau jute baie, hobe. Hori batxue bakarrik egiten dabe, honenen kontra jolastu, da nik uste dut hori igual, ez dut esango bildurra, baina respetua be bai. Ija batakin egin dut pilaka berba. Baina azkenean berak esan zian, ni hona etorri naz irabazten, da edoze gauza ingo dut irabazteko. Atxo ikusi izan, lurrera bota zan, kanpaina jotzen, da holako bezken ingo dauz. Da irabazteko besterik ez. Oia, etxera guetan, etorrekin emaguen, marri. Bakardadea erlazionatzen dugula bakarrik egotearekin, baina ez da berdina bakarrik egotea zure etxean, telebista mugikorra edo beste edozein distraimendu dituzula. Hau da, beste bakardade mota bat, ez daukazu hori, ez daukazu olako ezerrez. Eta nik uste okerrena dela burua. Buruak ematitun bueltak, pentsatzezun guztia, saiatzen zaz pentsatzen gauza askotan, ze nik uste okerro izaten dela, baina, bai, nik uste okerrena burua dela. Etorri mutilak! Kaixo, mutilak. Kaixo, berriro. Kaixo, berriro. Irla batetik bestako bide honetan zoze kabila horren ingurun zoze ondori xon bat eta zue zoze pentsazue? Gube bai egingo nun gauza bera. Berbera. Hemen ja geu gazela, geu laurok egon da, amorru bizkat emotzu ez da? Erabaki hona hartu dute.
amorrua, baina, bueno, eske hola da, oza... Errezena izan dela uste oso? Nik uste baietz. Bueno, baina bukatzen da abentura edo ez? Hori ez dakiguna. Hasieratik ja esjakintasun hori daramagu sorbaldan botata, eta bueno, da ia naiz bukatuko den itxoiten. Datorren antzai den guzti. Bueno. Abenturan jarraitzeko beste aukera bat bada. Batek bakarrik gehatzia daka, bilotatik. Zeueken hartin berbain da erabaki zein gelditzen den abentura hontan, besti etxera jongo da zuzenin, baina, bueno, denpora apur bat hartu, eta aukerek azue gelditzeko. Zuen artean hitzein, hausnartu, eta erabaki hartu, eta etorri hona bai. Ondo? Venga, baina arte. Bak izuzen dan pentsakera. Ez dakit, ni Joseba gabe ez dut geratu nahi. Orduan bere erabakia da. Ez dakit zer geratuko da, baina ni bera gabe ez naz geratu nahi. Unai gabe, ze ailegatzen naz horra eta ipiniko hostie edo ipiniko eskuei jargigaz, eske ni unai gaz geratzen naz. Geratu mengatik eta danagatik, geratu eta listo. Da igual bueltatzen zara, eta igual ilargikaz, edo igual emote otxu aukera egoteko naroagaz, edo jabatagaz, edo ez dakizu. Geratu eta kito, da nigatik egin, behingoz. Da listo. Egin barzu. Da zeure ametsa zan. Ametsa o kapritxoa zeurea zan. Ametsa o kapritxoa zeurea zan. Da tokatzen jatxunaekin, abizau dana esplikateko ondo, da listo. Ezebez. Bai, kito horregatik. Ez dut entzuten ezebez, ez dut entzuten probetan ezebez. Itxe egiteko ezebez, ez dut egingo, segurazki beste kagadat egingot. Bueno, baina holan izan barko da. Venga. Ustita. Bai, ustita, venga. Hala, bagoiz. Horrela nien kanpozik. Egun bete, 2 ordu, dana dalakoa. Listo. Bueno, mutilak, aurpegi zurbilak ikuste ditut. Burumak urtzaudete, ze esan nahi du horrek? Gaur goizan esan dugu, egun guztian egon gara itxeiten katibu moduen, ia ze gertatuko dan gugaz, ia gure artean duelorik egongo balitz ia ze gertatuko zan. Nik esan hotxet, ni beragatik etorri naz, ona, beragaz etorri naz ona, beragaz egon nahi nuke bukera arte hemen, eta ezin bada izan, bera geratzea, bere ametsa edo danadalakoa betetzea, eta listo. A ber, nik esan dezaketan ni banoa, eta berekera ez da geratuko, seguro. Baina ni bera gabe, ez naz, badakit ez nazela ondo egongo. Problemak eduki doguz, proba guztietan aizeagatik ez dogulako izebez entzuten, baina, esa hotxet, gauza guzti horiek konpondu daitezke, galdetu, eta listo, eta orduan zalantza guztiak garbitu, eta kito. Aukerak zabalitak azu, abenturi ederra da, luzi izango da, hor da gazuon beste aukera bat, gogorren moteko. Da gainera, itxuliko zarra eta danak esango da berri hemen. Da holan. Ez du esperoko seguru, eta bueno, erabakia noski zaila izan dela, indar gehiago ukitziare bai aurraiteko, puntx bada, ez? Bueno, berak esan duelako, geratu egiten naz, da listo. Geratu egiten naz ni eta fuera. Bueno, orduan barruan zaude, Joseba, edo zer? Bai, barruan nago. Ez nago oso posik, baina bueno. Animo, pizkatxo, venga. Joder. Da nigatik irabazi. Da listo. Besteik ez. Postu, holakoa nahi bat eukitxarren, esan da benitzak zeutzako zin, eta agurtu kasu honetan unai, etxea du, agurtu anaia, eta abenturan jarraitzezu. Jakingo zu zer gertatuko da. Zorionak. Ni etxea edo zurea. Ni etxea edo zurea. Ez dakit, igual... Jakingo zu. Noan. Ja, ez konfeto pertsonal hartu, egin hartu, anigatik egin dana. Venga, ba. Apurte egin dago, que eres un animal. Ez dut ez da gurik edan ez, hau da sartu eta bota.
nire tripa da sagrau. Salto! Ai, ezin harririk eraman! Begira hori azu zaurez. Soka eta atera leizke, harri jasuntzen muitu. Trampak iten bentsatu da, ez, unai? Tramparik ez. Erlazioa txarto hasi dugu. Nahi lur urten zaio. Telefono txiko txundur, lasai. Guapo naninaz beti. Entzun zu? Itxein dugu, gure duten bada. Denboraik ez dugu galduko. Bata bestea geneukan, ikuste dut ez nuela itxein Joseba Gaz, hainbeste denbora inoiz bez. Bai, batu gaitu, naufraga batu gaitu pizkatxoak gehiago. Ez dugu banatu nahi, ez dugu banatu nahi. Ez banatuko, ez. Ez dugu banatu nahi, ez dugu gure artean lehiatu nahi. Ez zai gustatzen, hau, oza... Ez zai gustatzen horrela bukatxa, ez zai gustatzen... Da, gauzak ez aizidanean gustatzen ez nago gongo gustura eta... Berdin emongo ditana, fijo, Izan dut, bi egun hauek... Gogorrak izan dira, Oza, oso gogorrak. Da gitxienez, bata bestea geneukan, da oin... Orain bai da ladana burua. Bestela... Zugabe, nun zaude, zugabe, nun zaude, nun zaude, nun zaude. Ez gak jauko ze, abenturan jarraitzen dugu. Hori da gustora. Eta ez dut uste lehenko guneko moduko gabatxarra pasoko dugune. Ez dut, espero. Piniko dugu pijamita, garbituko dugu saginak, eta zertuko gabizok kutxarita egiten egin. Modo acuario. Bista hona dekoguz, así que... Gaur justu ez gauzke jatzeko modua. Ez, ope. Ze gabiz... Gola eta bera. Bola ingo dute? No! Andrea, mesedez, que se pincha! No, dices, puta loca. Es que, tía, benetan, o sea... Es que bestela, tía, pinchatuko da. Hemen egon zari bakarrik? Bai, egun. Kaixo. Oia, bakarrik, fria. Kaixo. Hemen egon zari bakarrik zu biogun? Biogun, bai. Gogor, bai. Ba, nire bai, bai. Zer? Erabaki ez du gelditzea zu? Bai. Ai, que guai, ai, ama. Norbaitekin hitz egin bai, kriston ilusia bai, Que fuerte. Pena emonditze, pena handia emonditu nahi joatea, osea... Ja, bai, nire bai, egon gara... Egonaz honetara joatea nire bai, Ja. Baina... Baixi, nik uste nun zuek etzinatela... Ja. Kao, ni plantatzen nunez, bale, nor geldituko da eta norrez. Esaten nun, hauek fijo biak etxera. Galdu gendun, atxogo jokoa galdu gendun, beste guztiek aukeratu dabe nor gelditu eta nor joan. Ala, que fuerte. Eta, handau zegoen beste bikote bat, baina geratu da bakarrik neska. Ilargi itxen da berri batan beste Irlan. Ah, bikote berri bat etorri da? Bai. Ui? Ba, gauzat gau kontatzen. Madre mia! Baz espero zenun, ba, honeak arriz ez nekien, jazki ez dakit zer ez ditxo. Ja. Ez nekien, ni pentsaten eban hori geratu den neskagaz batera egotea. Ah, bale. Horregatik, baina, karo, zugaz asko sobeto jate. Baiz bineena, kriston sorpresa izan da. Joietin etorren unai joan dela, eta zubine ikusi danean izen da, super ondo. Ez ezken nik pentsaten eban, esan diotu nahi di. Gehatzen manatza hemen, eroaten diate beste Irlara. Da hor, bakarrik dagoen bakarra ilargi da. Da nik pentsatu dut, etxera noa. Etxera noa ze ez daukat beragaz afinitate. Karo, horbe bai pentsetan dio, eske gehatzen manaz, horregaz ipintzen banaute, noa. Ez naze hongo pozik, ez naze hongo gustura, da adibidez, beraren botua, ez dut ez da entxun ere, esan duena, así que berdin dozta. Ditxo, garbituko egin. Joaten danean eguzkia egongo naz berriro otzikarekin, seguramente. Hori gaur bota hotela krema pilo bat,
Egon azela pañulagaz. Atzo ez dituzun ikusi, ez da zelan egon nintzen. Hemen darka. Ez que no. Paso. Ez que da guruzune. Ez da tutamongo. Ez que hago evitan naz. Ez que bitu solari bitan alguz. Ez da gure diskutigo zugaz. Ba, ez ki gertzen dut nagoela txarto. Bain datoz berriz dudak. Zutan izerga, bikotea izango geha, elkartuko geha beste gana, ez, Nik uste bai etxe. Bai? Ni idea, bai. Da posik, benetan esan dut zutez. Ke guai, poste naiz. Gaur ego naiz, probatzen, aber zenbat indar neukan, aber roaindik, eta soka igotzen saiau naiz, igo dete, eta bueno, igo naiz, así que bueno, nikan mal. Juanito, zer, naba? Ah, vale. Ondino fastidiauta dabil eta bueno, biharko frogan euneko unien ez dakit, baina euneko hori apurtxo bat igotzia lortu behar dugu. Así que medikuak zer esaten dutzen eta bizarko topera dagoen. Ia, segun gogotxu gauz. Hola, gustura, Super ondo gaude, eskerrik asko. Eta euria egiten badu, bueno, beste bat daukagu jartzeko... Estaltzeko hau? Estaltzeko, así que... Listo. Honek hartu du, ja, posizioa. Botako. Dana tapauta bazpare, gaur nola moskitu janin deben. Besuk falta diz. Gur! Ezin da barrikaik ikutu, Eta sokaipe! Apa, igual! Mikel, ezkerretara! Mikel! Ezin da, Mikel! Mikel, ostai behatzen mazu, kanporatua, Ito behar naz, azkenean, Dios! Dios! Ikarra bien! Ez que no berriro! Probetan dana mondot ez gure, Xabi, Xabi, etxera eruno lo que sea. Gaur berriro ez dakitzen egiten duten hemen. Ez dakit berien deko bildurritzazoari. Orain abentura izango da askoz gogorragoa,